Loiuko aireportuan laster hasiko dituzte berrikuntza lanak. Langile eta erabiltzaileen iradokizunak kontutan hartuta egingo dituzte gainera. Besteak beste, doako aparkaleku bat ere jarriko dute. Ordu laurdeneko epea izango du, Debaldeko aparkaldiak eta irteeretako terminalean jarriko dute soilik. Baina, ez errez baino gehiago da behintzat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 irudi hau sarritan errepikatzen da Loiuko aireportuan. Bidaiariak ustera etortzen garenean, kotxea parkinan utzi beharrean, hemen bigarren ilaran usten dugu erosoagoa izaten zaigulako, baina horrek kotxea gaizki aparkatzeak horrek ere eragozpenak sortzen dizkigu, garabian noiz iritsiko den beldur izaten garelako. Baina hori amaitu da, itolarriak eta korrikaldiak amaitu dira. Badakizu datorren urtean parking express bat jarriko da biela hemen eta lehenengo 15 minutu doan izango direla? Bai, atzo enteren ditzan, bai. Albiste hona da hori? Bai, uste baiet. Bestela beti ibili begara hemen begizek azbeitu eta aber grui datorren, da 15 minutu badie, ba, politxo. Bai, hori zebide. Da, 15 minutu baino gehitxo bida hoie. Bertu naukitzeko, ba, egun ninduna arantz, da gero ostabe otor bidauna, ba, horrek berezidu dau, ba, libro gitxi. Denbora gehiago egin dio. Zu gehiago eskatuko zenuke? Hombre, bila etorri ezkero eta etxoitzen egon bihaza, ba, denbora pasatzen da azkar eta... Bidaiariak iztera etorri zara eta hemen bigarren hilaran itxi diozu kotxea. Bai, bigarren hilaran itxiot, bai. Ezteko zu beldurrik garabia etorriko dala? Bai, hemen oso beti bilurrez gurua eraten daue, erbuten daue, o bestela oin ertzainak multa jartzen daue, etxoin duzu itxi, ja, komunea jateko lain bez, Jentea larri dabil, ze azkenean beti dago guardia eta guzti zuratzean, eta behar da, de rigor, behar da. Bai, nik de hecho baino bain utzi edola en plan ilegal, da, bai. Eta garabia etorri zitzaizun ala ez? Ez zitzaiten etorri, baina, bueno, beti gotezea begi bat jarri eta bazpare, bai, plan hona irutz zait. Faena itzela da hori. Hombre esan dana faeni. Da ez du gine handik, hauna bakarrik ekarri, familie, da jungari zeniko bueltan kotxerik ez. Baina ze alferrakaren, hemen parkina albo txuen izen da, eta hemen aparketan dugu. Hauz parkea, bai, baina ni jentea asko etorten ez, da euria da nian be, bustintzen da, eta gaina oso galestia da, horrek igual, 5-10 minutot, pa, euro, 4, 5, 6 azpi aldez etortzen ez da.